बाकी सब फर्स्ट क्लास है। Gasteizen bizi da Jose Lazkano Bergarrak Indiara egin dau bidaia udako oporraldisa baliatuta, emaztearekin eta seme-alaberekin. Gaurkoan beak egin dugu hitzordua, haren esperientzian berri jakiteko. Jose, atzaldeon? Bai, atzaldeon. Zer moduz, ja oporrak ahaztuta, ja egunerokora bueltauta? Bai, aste honetan ja bueltauta lanera, bai. Ahaztuta guztiz ez, baina bai, apurtxo bat. Oso, egozelan be, oporrak ondo aprobetxuta. Bai, zubertia alde hortatik, oporren aldetik zubertia badauko, irakaskuntzan aritxuta, hor normalia, baina igual usetxu izaten dira, eta bai, aldan neurrizan aprobetxago. Zegoen kasuan, Indian egon zai, zelako esperientzia izan daula orokorrien berban ja? Ondo, gustora. Oso gustora egon ga. Eta edozeinek galdetu ezkero, parautatu ezkero, nik joateko zera, bai, esango notzake. Nundik datorri ideia Indiara fatekoa, edo nundik hartu zu ideia? Ideia, berez horre emaztia ibiltzen da apur baten nun da, eta gero bestiok baietz edo zetz edo esaten dau. Eta, bai, bada leku bat berez isa askotan entzun duguna, lagun batzuk egon dielako edo hemen da entzun duzulako, irakurri duzulako Indiako berri. Eta, esan ginen, venga, animaukoa eta Indiara. Zenbat egun intxuzuean? 21 egun. Nahikoa, 3 aste? Nahikoa, behin junezkero gehiago egin alda, askoz gehiago egin alda. Baina, beste plan batian ez dakit junez, han egin alda nahi beste denbori euki ezkero luze egon alda, baina, Hiriburuan bertan hasi eta bukatu inozo bidaia, ezta? Gutxora bera, nundin ora ibilizai, konta bat bat? Bai, hori, egazkina Delira hartu ginoan. Delin egin ginoan egun pare bat, apur bat kokatu eta antolatu apur bat zera, bueltia. Eta gero, ideia bazan Rajasthan aldera joatia. Eta batez be Rajasthanen ibili da. Eta gero, ja Indian egon da, eta oso burrien behiz egonez, Agarrara joan ginen, handik, Rajasthanetik. Zera, Taj Mahala ikustera. Eta gero handik Benaresera, Varanasira. Zebra berez ikusteko moduko lekua da, eta gero handik berriro buelta Delira. Rajasthan eskualdia, niretzako bentsat ez daula oso ezaguna, ze pentsa osatzue edo zergatik ara eta ze pentsa osatzue? Bai, nik neupe izena entzun lakua zan. Eta, hori, apur bat irakurritza eta jendeak esan da, eta, bazegoelan bazirela leku politxeak ikustekuak eta hori aukeratu ginoan, lehen esan dutut, India oso ondixea da, oso ondixea. Non baitzetik hasi behar eta hortik. Eta, bada, historia asko daukan eskualdia, historia oso aberatza. Sekulako fuertiak eta dauzkeo, izugarrixak, gero, mila zazpidon da inguruan inglesak bertara joan, bezalako nasti egin ziren hango jauntxuak eta inglesak, ziren arteko isa berreun usteko zera, ikusean. Eta alde hortatik oso ikusgarrixa da. Eta gero, Indian, da beste leku askotan moduan, kaleko girua, ez? Merkatuak, dendak, hango motorra, hango bizikletia, hango zaratia, hango usainak, koloriak, hori nik uste dute danien nengo dela, baina hanbe bat. Eta gero erlijio kontuape, Rajasthanen eta beste lakuetan egongo dio, horre, batez be hinduak die, bertan, baina musulmanen zera ere baduke. Erlijio eta historia aipatu duzu, behin Indian egon da, Taj Mahalea fanin bihar, ezta? Eta hortik, Rajasthanetik, Agrara. Bai, berez ez, munduko 7 marabila horietako bat gertu xamarre hon da, joan ginen. Eta egizia esan eraikina ikusgarrixa da. Eta ikusten dozunetik ez dugu. Ez da, txantxetakoa da
Eta hilobi bada, hilobi bada. Printzesa bati hango maharaja batek egindako hilobi izugarri. Ez da, nik zenba denbora egingo zelan aurra, baina oso obra. Eta bai, ondo, ikusgarri xa. Eta agra irisa bera? Ez, irixak ez ebez. Ez irixak, inginuan sartu irten bat, ola tarte bat, baina ez ginen zer berezirik ikusi. Eta zehose berezizia ikuste aldera, Baranazira, gero? Bai, hori horre berez Indian aipatzen den leku horietako bat, berezi horietako bat bada, hiri sakratua haientzat, Ganges ibaia sakratua oso berezizia hinduentzat. Eta, bai, ara joan ginen, beste lau bat egun inginuan. Eta, bai, penia izan zen egonguan, eurisa diela eta zen euri garaia izan da. Beste batzutan ez da pasatzen, baina noinguan Gangesa zegoan oso altu. Orduan, Benaresek daukan errekan ziar daukan gaj edo esaten dutzen eskeiara horiek euratan zeremoniak eta euren garbitzasun kontuak eta danetik egiten da den zera hori, zeren gehienak zeren tapauta. Eta alde hortatik inginuan barkuen olako bueltatxo bat, baina politxea badana kostalde, euren errekauko kostalde hori ikusteko. Eta bai, alde hortatik zera. Baina gero hori, bada hiri eurentzat zera, oso berezisa erligio aldetik. Eta oin ez dakit tokatzen zen olako euren ibilaldi, erromesaldi berezi bat edo, eta jende pilo bat iristen zen naranjas jantzitza lanak bertara, euren, beste batzuk Mekara juten die, eta kristauak batzutan Erromara edo olako Santiagora, ez? Santiagora olako ibilaldi horietako bat. Eta alde hortatik, bai, ikusten duzu, eurak hori sinisten dabe, horretan itxuak die. Danak ez dakit, baina asko, bai. Eta batetik bestera mogiteko, Jose, zela mogu zai? Bai, horre gure planak aldatu ginen zen, ze Delire iritsi ginean, trena bat ez esan gure asmoa, trena eta autobusak egon ezkero, baina ikusi ginen ez zala erraza. Eta gainera, igual, eta egon ginen hoteltxuan bazegoan olako agentziatxo bat. Eta bertakoa galdetu eta ze asmo dukazu eta ze, guk baduko aukera bat, proposamen bat kotxe bat alokatzekoa, txoferra guzti. Aproba egin du, eta hoxe ginen, 10 egun egon ginen Rajastanen bueltia, alkilautako kotxe batekin da, txofer batekin egin duen. Harreman hona egin joan berakin, mutila gazte bazan, inglesez egiten zeban, familizan danak itzen da inglesez, nik izan ez. Eta inglesak inan, ondo? Bai. Nahikoa da inglesa? Bai. Gehixenak edo asko eta askok inglesa kolonia izan da, toinetan behi hizkuntza guztot gaina ofiziala dela. Gero askok ez dakize, inglesa edo oso gutxi dakize. Baina, eta gero ja agarratik Benares eta Benaresetik Delira trenez egin duen. Bat gabez eta bestia egunez. Eta ondo. Eta oin euri garaixa izanik, turista asko? Ez. Abuztua ez da, abuztua itxuria hor Gabon inguruan, negu partian, baina, karo, nik ez dakit, negu partian hemen jende asko bezingo da jun, igual egun batzutarako bai, baina hori da hango temporada autua. Zuek, familixan viajau da zuen, laurok? Bai. Lehenengo aldixa, holako viaje potolo bat, edo ja bakotzu itxuria? Bai, iaz Malasian egon ginen, eta oin 2 urte Senegalen. Eta aurretik, igual Europan, ebide da. Uztaia partian beti kotxiakin, izenetan kotxiakin, kanpina. Orduan ja, datorren urteko bidaiak ja pentsatzen ibiliko zai? Hor irten di leku batzuk, eta egizia esan leku asko dago munduan.
eta baina bai, zeo zer irtengo da, ez dakit, egunetan ez dugu sartu, baina bai, ideia txon bat. Oso ondo, Jose, mila esker, zuren esperientzien berri emutigatik. Bai, zuei. No segi. Garbin.